Gaur hemen elkartu gara, prozesu feministari indarra emateko, birsortze prozesuaren baitan uste dugulako prozesu feminista indartzu bat behar dugula, eta horrexegatik justuki gaur hemen emakumeen indarra eta gure arteko aliantza hori gorpuzteko elkartu gara. 250 emakumetik gora elkartu gara, gogotsu, oso indar eta gogo subjektibitate handia nabaritu izan da, eta aurrera begirako pausoak landuko ditugu baita. Prozesu feminista ahalik eta emakume gehienon artean diseinatzea ezinbestekoa dela uste dugu, gero gure egin eta parte hartzea handitzeko. Horregaitik otsailean zehar hurrengo ariketa bat egingo dugu eskualde desberdinetan, bai ezker abertzaleko antolakunden parte garen emakumeok zein ezker abertzaleko bere burua duen beste dozein emakumek, eta bertako ondorioak jasota prozesu feministaren diseinu proposamen bat eztabaidatuko dugu martxoan egingo dugun horrelako beste biltzar batean.